Goizeko 3 izateko 18 minutu falta diren honetan, Dariok eta Lozak pronostikoak hautsita 22 eta 15 irabazi diete Iraiz Zubizarreta eta Arangureni Bilboko Deportibo pilotalekuan binakako B-serie txapelketako, final aurdenetako ligaxkako, 4. jardunaldiko, 2. norgehiagokan gora ezagun, hau ez dugu ikusi eta beraz ez dugu analisirik egingo, baina muski zen, Amianok eta Eskirozek 22 eta 15 irabazi dietela Rekalde eta Bikuñari, eta honen bestez, Rekalde eta Bikuña gainera zuloan sartuta izango dira. Kontua kontu partida nahasia izan da, baina argi eta garbi gorrien aldeko joerarekin. Gora ezagun, joan den astean, Dariok eta Lozak Murua eta Gabirondori irabazi zietela Bartzelonan, eta Zubizarretak eta Arangurenek berriz, atano 3. Senar eta Ugarte Mendia gainditu zituzten, beraz, biak ala biak dinamika positiboan iritsi dira, eta batez ere Carmelo Lozaren lana aipatu beharra dago. Profesionaletan 5 partida jokatu ditu, eta ez du bakar bat ere galdu orain arte. Eta ez bakar bat ez duela galdu Dariorekin jokatzen ari delako, edo Altunarekin jokatu zuelako lehena ez. Bera ikeragarrizko lana egiten ari da, zeko kuadroetan pilota ongi astintzen, berme handia ematen, gaur ere apenas galdu du pilotarik, eta hasieratik Aranguren baino gehiago izan da kolpez, eta bazirudien joan den astean asentatu zela aginagakoa, gaur ezin da esan gaizki jokatu duenik, baina bai Dariok eta bai Lozak ikeragarri behartu dute, hor partida hasieran, partida hasiera batez ere nahiko berdindua joan da, baina naiz eta Zubizarretak pare bat abagune izan dituen aurrean tantoa bukatzeko, gerora esan dezakegu erabat joan egin zaizkiela, 12 eta 6 aurreratu dira, hemen Iraiz Zubizarretaren aurreko jokoa erabat desaktibatu dute, eta horixe zen gorrien funtsa, hortik pasa behar ziren gorrien aukerak, eta halaxe izan da, bertatik igaro dira, hau da Iraiz Zubizarreta erabate desaktibatzen, eta benetan horretan Dariok lan bikaina egin du, sakeetan ere abiadura eman dio, Arangurenek ikeragarri sufritu du esan dugu atzetik, eta, bigarren tenaldira ere 18 eta 9 iritsi dira, esan partida ordurako hausia zen, baina gero bapatean, tanto iladatxoa egin dute, hemen atera dute, pilota bat non Iraitzek sartzeko beta gehiago izan duen, eta bazirudien partidari buelta eman ziezaioketela, baina ez da alakorik gertatu, partida gogorra izan da Arangurenentzat, partida ia osoa igaroa zen, denbora asko zeramaten kantxan, tanto luze eta gogorrak, eta ondorioz pilota bat ere gora joan zaio aginagako atzelariari, eta hori izan da partidaren mugarria, eta azkenerako esan bezala, 22 eta 15 emaitza itxuratu badute ere Dario eta Loza askoz ere gehiago izan dira, Zubizarreta eta Aranguren baino, eta honen bestez, Dariok eta Lozak 4 garaipen eskuratu dituzte, puntu bakarrarekin jarraituko dute Zubizarretak eta Arangurenek, eta aurrekoan ekindako dinamika onari ez diote jarraipena eman, baina ea hurrengo partidetan emateko aukera duten. Gogoratu beraz, Dariok eta Lozak 22, Zubizarretak eta Arangurenek 15, Bilbon.